Kaixo, ongi etorria. Lehenengo ariketa honetan, esaten digute ez erabiltzeko metodo bat, baizik datua jartzeko eta aurkitzeko noiz elkartzen diren bi ekuazio hauek. Sistema bat da, orduan lehenengo gauzea zer egin behar dugu bi kasuetan, iak isolatu, iak, orduan jarriko dugu. Bakarrik dago ez, behekin dagoena pasatzen dut eskubitara. I berdin, hiru, gehi isa, eta bestea. I bakarrik dago ez, horrela pasatzen dut, beste aldera. Batutzen dagoena, kentzen. I berdin, minus bi isa. Eta bi hauek aurkitu ditut. Orduan, hori egin ondoren, orain taula jarri behar ditugu. Batentzako eta bestearentzako. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, adibidez. Isa eta i, eta bekoarentzat ere berdin. Isa eta i. Jarriko torrela. Isa. Isa eta i. Erabaki behar dugu nondik hasi. Hasi gaitezke minus bitik, minus batetik, zerotik, lautik. Hasiko naiz, nubaitetik hasi baterako minus bitik. Minus bi, minus bat, zero, bat, bi. Eta honi ere berdin ego diot. Minus bi, minus bat, zero, bat, bi. Ez badago hemen soluzioa, bajarretuko beharko nuke eskubira edo ezkerrerago. Ikusiko dugu, ze gertatzen den. Isaren koefizientea zein da? Bat. Ordan dihoak banaka hauditzen. Honen koefizientea zer da? Minus bi. Ordan dihoak binaka jaisten. Orduan, bat goraka beste beraka, gurtzatuko dira numeite. Hasiko bera. Minus bikin. Lehenengo honekin, I berdin. Hiru gehi minus bi. Zer bada bi? Bat. Menta bat. Bigarrena. I berdin. Hiru gehi minus bat. Zer bada? Bi. Hau da, bi. Hurrengoa. I berdin. Hiru gehi zero. Hiru. Bueno, ikusten zut ez da? Bat, bi, hiru, lau, bost, hor dihoa, 6 zazpi zortzi. Bango zen uste, beste honekin zegertatzen den. I berdin. Minus bi, bider, minus bi. Horrela jarri bat dugu, Minus bi, bider, minus bi. I minus denean, parentesi behar delako, beti. Minus bi, bider, minus bi, plus lau. Horrela da, lau. Eta de batera, hurrengoa. I berdin, minus bi, bider, minus bat. Minus bi, bider, minus bat, bi. Betu, lortu dugu. Soluzio aurkitu dugu. Bera alta guztiak jarratu zakegu. Lau, bi, hurrengoa zer da? Bi gutxiago. 0, minus bi, minus lau. Segira aurkitu dugu. Orduan, soluzio izango izateke hau, ezta? Hau? Honekin. Berdinaria. Jarriko behar nuke. Isa berdin minus bat, eta I berdin bi. Sistema honetan, ze metodo da komenigarria erabiltzea. Errexena nik uste dut, ordezkatzea dela, hemen isa isolatuta dagoelako, ez delako koefizientetik. Horrengo duguna da, isa hau isolatu, eta ordezkatu beste ekuazioa. Horrengo dugu, isa berdin, batutzen dena pasakentzen, beraz da, 14 ken, irui, lehenengo pausa eman dugu, hurrengoa, jarriko dugu, isaren ordez beste hau, hartuko dugu. Beste ekuazioa, bestea, ez hau, bestea, bost bider, 14, ken, irui, pentseitxik, ken, bi, berdin, bi. Parentesia, kendu bat dugu lehenengo, ima dugu horrela. Eta gero horrela. Horran, bost bider 14, hirurogeita hamar, ken, bost bider hiru, 15. Eta horrein, besteak kopiatzen dut dagoen bezala. Ken bi, I, berdin, bi. Zer egin behar dut? Hau pasa, eskubira. Ez duelako irik. Honekin batea jarri behar dut. Orduan, hau daude biak ezkerretara. Egin dezaket. Minus 15, ken bi, minus 17, I. Eta hemen da, bi, eta batu zer dena, kentzen. Ken hirurogeita hamar. Minus 17, I, berdin, bi, ken hirurogeita hamar, minus hirurogeita zortzi. Eta orain,
Minus amazazpi hau zeira egiten iarekin bidertzen. Pasa behar da, zatitzen. Horran jarriko dugu. Minus 78, zati, minus amazazpi, ikurra aldatu gabe. Aldatu diogu, bidertzen ari dena, zatitzen. Minus zati minus, plus. Horran, behintzat, emaitza, plus da. Zer da 78 zati amazazpi? Egingo dugu, launa. Zazpi bider lau, 28. Bi bururako, lau bider bat, lau, eta bi, 6. Lau. Horan, lau da. Horan, isaren bila joan bat dugu, hor dagoela. Isa berdin, 14. Ken, iru, bider, lau. Berdin, 14. Ken, iru bider lau, 12. Beraz, bi. Zein da soluzioa? Soluzioa da bi eta i berdin lau. Sistema hau egiteko ze metoda egokiena? Nire ustez laburtze. Zergatik? Koefiziente hau eta hau berdinak direlako. Horra kenketa bat irik gabe gelditzen gara. Guazen kenketa, kusi. Iru isa, ke bost isa, minus bi isa. Bi, ke bi, 0. Kanpora. Berdin, 11, ken 21, minus 10. Orduan egin baduna da, bidertzearena zatitzen pasan, isa berdin, minus 10, zati, ikurra aldatu gabe, minus 2, beraz, minus 10, zati minus 2, bost. Lehenengoa aurkitu dut. Orain, ia aurkitzeko, ez dagoenez isolatuta, aukeratu behar dugu hemen ordezkatu, edo hemen ordezkatu, bost hau. Nik aukeratuko dut goikoa. Bekoa aukeratzea ere berdinea da, bitako bat aukeratu behar da, horra jarriko dut. Iru, bider, bost, gehi, bi, i, berdin, 11. Egingo dut, horran lehor biderketa hau. Iru bider bost, 15. Gehi, bi, i, berdin, 11. I bakarrik utzi bat dugu. Orduan, hau lehenengo mailako ekuazio bada, ia dutenak alde batera eta ia ez dutenak beste aldera. Orduan, hau, eraman batu. Bi i berdin, 11, batutzen dena, kentzen. Eta orain, i berdin, 11, ken 15 da, minus lau. Eta bidertzen dena, zatitzen. I berdin, minus lau, zati bi, minus bi. Hau egina dago. Jarriko dugu. Isa berdin bost, i berdin minus bi. Hau da?